Urreisti mutrikuarra. Bueno, ez, lehenbizi Filipienarrak aurkeztuko dituzte. Robin Flores, aurrelaria. Lehen da biziko partida joko eta huts kaldu zuten, eta gainera 15 eta huts eta 15 eta 3. Atzelaria Carlo Benavente. Filipinasetik zarratzen delegazionek bere partaidetza. Txapelketaren atzeneko horretan dantzari. Gogotsuekin Filipinarrak maite duz Carlo Benavente. Filipinas. Puñez atzera. Ormabikoa alegina, kanpora joan zaio. Eta 15. tantoa. Lekutan zegoen. Erkin. Ari da gauza politak egin. Egun palasta erpilota zaila sartu, eta Erki bostua, eta gero kontra erasoko jo. Urreisti, erdi pasatutako pilota zuen, sartu egin da, eta zer nola koinak. Etxian jokaldia egitera joan da Flores, bat ere kontroli gabea izan da.